Represalias. Qué palabra tan horrible. Hauexek Elena Valencianoren lehen hitzak Kongresuko talde sozialistaren bilera amaitu ostean. Arratsaldean, bozketa baino lehen izan da bilera eta hauxe erabaki dute. Se aplicará estrictamente el reglamento. Autodeterminazio eskubidearen alde bozkatzegatik diputatu katalanei araudiak dioen zigorra ezarriko zaiela. Egun trumoitxoa izan da sozialistentzat etengabeko joan etorriak azken orduko bilerak eta adierazpen kontrajarriak. ¿El grupo va a sancionar a los diputados del PSC que hoy rompan la disciplina de grupo? No. Zigorrik etzela izango uste zuen Soraya Rodríguezek bilerazi aurretik. Bakoitzak bere iritzia defendatu du eta PSC-ko diputatuekin zer egin. Yo no soy partidario de las sanciones. Gaztela-Mantxako presidentea zigorren kontra. Fue bonito mientras duró. Extremadurako presidentea PSC-rekin apurtzearen alde. Eta Alfonso Guerra ere antzera. Alderdi barruko borrokari garrantziak endu nahian, Alfredo Pérez Rubalcabak esan du jakina zela PSC eta PSOEren arteko ezadostasuna erabakitzeko eskubidearen aurrean. Gogorarazi du Espainiaren isla, baino ez dela gatazka hori. Hori bai, Alderdi Sozialistak PSC-rekin duen akordioa berrikusiko dutela iragarri du Rubalcabak. Tirabira hauen aurrean Carmen Txakonek erakarri du arreta. No a la ruptura entre Cataluña y España y no daré apoyo. Ez dut babestuko zatiketa dakarren erabakirik esan du Txakonek. Kargua idazkariaren esku utzi du eta Pere Navarrok ez du bere kontrako neurririk hartuko, baina gaurkoak soka luzea ekarriko du.